Eskola inklusiboa, egin bat erronkarekin. Eskola inklusiborantz aurrera egitea da gizarte justu, kohesionatu eta benetan inklusiboa eraikitzeko biderik indartsuena. Hezkuntza inklusioak berekin dakar ikasle guztien duintasuna eta eskubideak errespetatzea, aukera berdintasunaren alde lan egitea, ume bakoitzarengan oinarritutako ikaskuntza sustatzea eta beharrezko laguntzak eskaintzea. Ikasle guztiengan pentsatzea dakar ez bakarrik desgaitasuna duten umeengan. Inklusioa kultura, politikak eta hezkuntza jardunbideak bideratzen dituen filosofia da, haur guztiek guztiz garatzeko aukera izan dezaten. Ikasle bakoitzaren presentzia, parte hartzea, ikaskuntza eta emaitzak bermatu behar ditu. Gainera, garrantzitsua da adieraztea hezkuntza inklusiboa, ekitatiboa eta kalitatezkoa sustatzea ikasle guztientzat, bizitzan zehar hezkuntza lanaren funtsezko konpromisoa dela. Ikuspegi horretatik, irakasleak funtsezkoak dira, ezagutza, enpatia, jarrera positiboa eta konpromisoa, etikak gidatuta, funtsezkoak dira eskola inklusiboan. Inklusiorako gako batzuk. Ikasleak ezagutzea eta haien indarguneak aintzatestea. Kurrikulumean eta ingurunean doinkuntzak egitea. Ikaskuntzarako oztopoak murriztuko dituzten laguntzak planifikatzea. Beste irakasle eta profesional batzuekin lankidetzan aritzea. Familiak eta ikasleak hezkuntzaren eragile aktibo gisa onartzea. Komunitatearekin aliantzak sustatzea. Hausnarketa estimulatzea etengabeko hobekuntza prozesuaren eragile gisa. Inklusioa errazten duten metodologiak eta baliabideak ere badaude, besteak beste, ikaskuntzarako diseinu unibertsala, ikaskuntza kooperatiboa, elkarrizketan oinarritutako ikaskuntza eta ikaskuntza zerbitzua. Gainera, teknologia aliatu handia izan daiteke parte hartzea eta ikaskuntza sustatzeko. Inklusioa ez da privilegioa, ikasle guztien eskubidea da. Bat egiten alduzu erronkarekin? Egin bat erronkarekin gidak PDF formatuan deskargatu ditzakezu gure webgunetik febas.org.